daki, eta inork ez du jakingo, eta euskarazko antzerkia inoria esola zaionez, inork ez du esango euskara antzerkiari hito bat dela, zoro aro horren barruan hito bat dela, baina, bueno, pankreas hito bat da, eta gainera ez dokirun jarretu genuen pelmada ematen Euskara Zentzide Manifestuarekin, larrua izendara, Euskara Zentamol, lingua navajoru, eta, bueno, tartean barruan edo, Mari de Jon goitzi gabekoa da, baina esku programan Mari zer duzu negarrez, gogota, alabatxoa, ez da? Bale, hor zerrendatxo horretan, uste izango zen. Udalarekin harremana orain komentatuko dut, batuko dira zuen. Galizia entzako galdera neukan, Galizia txendotegi esagutzen dizu zudunak, Bilboko udaleko programatzailea edo estena programatzailea dudan neurrian. Eta galdera izango zen nik ere aipatu ditut jardueratan edo antzekoetan alegia. Bilbon eginen antzerkiak ze implikazio edo ze izan duen Bilboko udalak edo noraino babestu duzuen lan hori. Hausatxo bat. Hausatxo bat, nahi duzu moduan. Nik orain badaukamen prestatuta apuntat. Zuzen duzun ibilbide horretan, ni jokat horren jakinik edo... Bakarrik nahi duzun bezala, ez denik pentsatuta neukan orain esatea aipatzea ze implikazio dugu. Ibilbide guzti honetan, udaletxearekin ze implikazio dugu eta horrela. Edo bestela, gero... Zure horretiko, bai, ez que, bueno, zerrenda hori bota nahi nuen, horrela galdetu didaztulako, baina, bueno, importantena da, bestea, oso lagurra da, Oso lagurra da, baina lagur bat esan dut, esatzen, udaletxearekin edo zer egin dugu, bueno, alde batetik daude udaleko antzokiak. Hori urtez berdinetan, hau da 30 urtetako historia, ez? Urte horietan edo udaleko antzokia berdina izan da, horregun zen, Albeniz, Ayala, Campos, eta horrela, bueno, orduan, beti egon da udal antzerki bat, du? Fernando de Campos, eta prueba hori, hori dago Colón de Larratik, zegoen. Eta hemen Gallardo. Ayala zinkartan dago. Orduan, guk gutxi gora, obra gehienak, batzuk ez dira bibliotik pasatu, gehienak udalantzoki horretan egin dugu, antzokian egitekoak, ez? Oso puntual, izan dut emanaldi bat, eta horrela, normalean hori egin dugu beti eta horrela. Gero, orain tartean ekin edo gehiago, esate baterako, Arriagara edo horrezago sartzen gara, badaukagu, sarrera beti, aste barruan eta horrela, baina, bueno, bakigu zaila dela aste buruetan ere sartzeak, ez dakigu seguro, ia interesatzen zaigun aste buruak eta horrela, ez duen dago egiten kritika bat. Bueno, sartzen gara. Inoiz ez digu, inkluso estrenoak ere eskatzen dizkigute, baina arte ez dugu estrenoak, ez? Bueno, estatu Pankreas esan dugu, bai. Koproduziorik ez dugu egin, baina orain egingo dugu Mari de Jonekin edo Amur edo Arriagarekin. Orduan, bueno, orain daukagu, beti eduki dugu oso harreman pobrea horako antzokiarekin, bueno, aldi bat, orain, aldi hobeagoa daukagu eta dugu arrazoiekin, porque egia esan, azkenengo aldiz egon garenean, Euskara Zentamol, lingua navajoru eta Pankreasekin, hor bat ematen digu. Bueno, esan dugu kontuak horrela, eta bueno, eramaten dugu, eta horrela. Bueno, hori udaleko antzokiak. Gero, antzoki pribatuetan ibili gara ere apur bat, baina, bueno, gutxitan.
egia gure erruagatik, ez da dela gauzartu eta horrela, bueno, ez da erreza, ez? Uste dut pistolekin ibili ginela Turreban, baina ez dakit oso ondo nuen prudentzen ez dut, ginela, Ernestorekin ibili ginen pribatuan, baina, erderaz. Eta, bueno, orain kasualitatez, aipatzen dut, datorrera, pankreatekin joango gara datorren astean, pribatu da, famosera, ara, gaz, eta horrela, ez, zaila. Udaleko festival zirkuituetan eta horrela, bueno, gehienetan egon gara, txontxon zera horrekin, zentzen festivalean, udal barrutietan eta horretan kontrajoarekin egon gine, egia zan gutxitan egon gara, gure erroa bat izun azki, eta batzen edo horrela uste dut inozik nahi da, gure gero, egon gara azten nagusian antzesten, erre dugu marijaia pare bat aldiz, karnabaletan ere sardina paseatu dugu hortik, udalak zuzenean lagundutako kanpaina batzutan egon gara batzutan. Esate baterako, sasoi batean Euskara zerbitzua dagoen eta Euskara zerbitzuen eskutik duki genuen laguntza lehen. Euskara inestak izan dago, baina ez lehen Euskara kontzejala zegoen. Euskara kultura batera ziren. Euskara zeukan, poderio, zeukan presupuesto eta hor, antolatu zuen Bilborroken batez ere kanpaina batzuk, non ara joaten ginen eta gu lortzen genituen batez ere goizean eskoletako eta hori gure kontua zen eta ibiltzen ginen hori goizeko emanaldiak egiten genituen eta gero arratzaldean irekiak eta horrela. Eta hor, laguntza da izan aldetik hori prestatu zuelako, ez? Hori bide ginen mozko sakratuak, kaio gumazikina eta kontrabasoarekin ez dugu. Udalaren diru laguntza zuzenak uste dut behin uki genuela, logala zeukan ekilibistaren kasua, uste dut, eta hor izan zen ere, goro ordu eta hor Euskara zerbitzua eta zeukan eta zeuden horretu horre uki genuen laguntzak txiki bat, baina inoiz uki dugun, ez dugu inoiz produziorako laguntzarik uki, horre uki genuen horretarako. Gero ere, horrela, artestena ez dugu erabili, behin bakarrik erabili dugu kontenedoreak produzitzeko. Agian ez dugu behar, edo ez dugu ez ematen eta horrela. Gero, aspaldian ere, alokatu genuen zine zahar bat Zubaran auzoan zegoena, eta montatu nahi izan genuen Euskal Antzerkiaren produzio zentro bat, eta eskatu genion laguntza udaletxeari eta horrela, zigun inolako laguntzarik eman, eta horrela, eta urteetan eta horrela, agura desagertu egin zen, Elizak erosi zuen, eta horren egiten dute beste motatako antzarkia. Eta gero ere, gogoratuz, aspaldian ere, hemen Aldezarrean egin genuen zirkuito bat kafe teatrokoa, 2 urteetan, egon ginen antolatzen, oso ondo zegoen, eskatu ginen udaletxeari laguntza, baina ez dugun eman eta nekatu ginen. Bukatu dut. Bai, berezi behar dela udaleko antzokia, programatzaileek ez daukagu inolako zer esanik, edo ariagarekin, edo beste zeretekin, baina jartzen dara, edo lortzen duzu zure emanaldia egitea, edo ez, edo bide ezberdinak ditugu momentu honetan, udaletxean Bilboko euskarazko produkzioei laguntza emateko, ez? Alde batetik, koprodukzioen bitartez, hori gertatzen da soilik udaletxearen jaialdi nagusienen bidez, edo bai kalealdia, edo bai baza jaialdiaren bitartez, koprodukzioa, konpainiek gurekin jartzen dira kontaktuan, programatzaileekin zuzenean, eta ikusten da aukera bat, koprodukzio baterako. Ez dut esango, koprodukzio diruko nagusia direnik, baina laguntza bat izan daitekela, bai koprodukzioa emateko eta baita estreinaldia izateko jaialdi horretan. Eta gero zer gertatuko den
emanaldi horren jarraipene